Gaur gure intentzioa da, ba, atzoko ea udaletxe desberdinen egoera zeinbetikoa izan da gero, elaborazio bat egitea eta etorkizunerako gure apustua bitu bezala adieraztea. Zinik euskera zego ditu ezkenak eta ezkenak. Eta nire, eta nire, atzo, Ego Euskal Herriako lau lurraldeetako udaletzeak osatu ondoren, egun da gotaiko alkatetza bildu koalizioaren eskutara pasatu dira. Maiatzaren 22 hauteskundeetan lortutako emaitza apartak gisa honoratu badatu. Bildu koalizioak ordezkatzen duen alternatiba abertzale, ezkertia eta soberanista izango da aurrerantzean, inongo zalantzari gabe, lau herrialderi begira udaleko lehen indarra eta bere proposamen politikoak bere 123 alkatetzak eta 1000 gora zinegotzik errotik aldatuko dituzten herritarren gandik urbilen dauden instituzio hauek. Hori da hartzen dugun konpromisoa. Bildu bilakatu da akordiak lortzeko ardaz nagusia. Horrela diogu lortu dugun zentralitate politikoak kontuan hartuta eta indar bakar izan garelako aldaketa politiko eta instituzionala bultzatu asmoz, hainbat herrien akordiak burutu dituena. Modu honetan, maiatzaren 22an lortutako emaitzez haratago indarrak bituz. Agerraldi hau, aprobetxatu nahi genuke beraz, aldaketaren norabide honetan osatu diren ituin municipalak zoriontzeko. Gai izan garelako eragile ezberdinen artean herri gisa aurrera egiteko, indarrak biltzeko, alderdi interesen gainetik interes komunak jartzeko. Maiatzaren 22ak erakutsi zigun aldaketaren norabidean egin beharreko bidea, eta hainbat alderdik herritarren gehiengoaren eskaera honi kasu egin badiogu ere, indar espainolistek, hau da, UPN, PP, PSN eta PSE bizkar eman diote mandatu honi eta enronkaturi jarraitzen dute ezezuaren frontea. Aldaketa politiko, sozial eta instituzionala trabatu nahian. Naiz eta atzokoaren ere saiakera honek porrot egin zien. Hauteskundetako emaitzak itxura aldatu nahi dituzten alderdi hauek badakite ordea aldez aurretik herri atxikimenduaren bataila galdu dutela. Baita ideiena ere, eta soilik blokeoaren trintxera geratzen zaiela, inora ez daraman trintxera. Beraz, Bildu koalizioaren iritziz, ezezkoaren fronte honek hausnarketa sakon egin beharko luke eta behin betiko albo batera utzi alderdien legeak itxuraldatuko eskema politiko eta instituzionala. Maiatzaren 22an eta ekainaren 11an herri honen gehiengoak birritan baztertu duena. Garai berrian murgilturik gaude eta atxokoan osatutako udal instituzioetan aldaketaren klabea izan da nagusi, horrek esan nahi duen guztiarekin. Ilegalizazioa, errezeta errepresiboa, eskubideen urraketa eta erabaki ahalmenaren ukazioaren behinbetikoz amaitzeko premia. Zabaltzen den eszenario instituzional berri honetan, lehentasunezko ardura izan beharko du beraz eta urgentziazkoa, herri honentzako eszenario demokratikoa lortzeko ahaleginean aurrera egitea. Hauze da, Bildu koalizioaren iritziz hauteskundeetako emaitzek eta instituzioetan osakendek erakusten duten mandatu nagusia. Zentzu honetan, gure bandera demokratikoa izango da giza eskubide zibil eta politiko guztien defentsa, eragile guztiek aukera berdintasunez lehiatzeko eszenario bultzatzea, eta honen ondorioz, atzerapen gehiagorik gabe, sorturen legalizazioa eragitea eta presoen naiz biktima guztien egoera behin betikoz konpondadin gure eskudagoena egitea. Zeregin hauek guztiak urgentziazko lehentasun gisa hartuko ditugu. Eta bihartik aurrera lantzen hasiko gara gobernatzen dugun udalerrietan eta berdin oposizioan egongo garen herri guztietan. Bildu koalizioaren lanerako ardura nagusi izango da ere, bihartik aurrera, herri-zerri aldaketa ekonomiko eta sozial aurrerakoia bultzatzea. Herritarren parte hartzeari ateak aldanik aldez zabalduz. Botoak eman dizkiguzue eta guk herri boterea itzuliko dizuegu gobernatu dezazuen. Datozen lau urteak herri gobernuarenak izan daitezen nahi dugu.
Zuen esku dago eta guk beharrezkoak diren bitartekoa jarriko ditugu urrela izan dadin. Handiak dira eta oso garrantzitsuak esku artean ditugun zereginak. Eta egun bat ere galdu gabe martxan jartzera goaz alkatetza dugun herrietan eta berdin ordezkaritza batez oposizioan egituko garenean. Hori bai, akordietarako eskuak zabalik ditugu. Aldaketa guztion artean bideratzeko prest gaude. Instituzioetan soluzio demokratikoak bultzatzeko orduan eragile politiko, sozial eta sindikal orore aritzeko prest gaude. Baita herritar guztiekin ere. Guztiok garerako beharrezkoak. Guztiok jokatu behar dugu arduraz. Herriarekiko begirunez eta etorkizunari erreparatuz. Garai berriak bizi ditugu bai, eta merezi du egungo eszenario hau sendotzeko apustu erabatekoa egitea. Bakea eta askatasuna merezi dugulako eta ez dugulako itxiko lortzeko ahaleginetan.